Eskerrik asko berrize. Urrengo kantua barrutik artizkoan haietakoa da. Eta pixkat, nahi diogu zuzendu juntezkigu guzti horiei, zerura juntien guzti horiei bale. Eta horretarako mesedez, favore txikitxo bat Bilbo, aberraldu ginen hemen argi erraldoi bat, goitikan, behiek guri ikusteko eta ikusteko oroitzen gara baietaz, bale? Orduan mesedez, atea mugikorrak, argila, metxeruan ez dutena, eta guazen argi izugarri bat ikeran, bale behila, mesedez Bilbo. Hortikan, ole. Hoi da bilo ez denen artian, bale, iko du argi erraldoi bat. Hortikan ebai favorez argitxo batzuk. Hemendikan horretikan ebai, favorez. Hemendikan ebai. Zain bai Bilbo, zuekin gaur bihotez denbora.